Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernu honeko eta berrikuntza politiko-sozialeko zuzendaritzak abian daukan bidelaguntza programaren baitan azaroaren 6an herritarren partaidetza eta ekintza komunitarioa ikaspenak partekatzen deituriko jardunaldia ospatu da. Bertan, herritarren partaidetzarako erakunde arteko espazioko kide diren udalen esperientziak partekatzeko aukera izan dugu. Eta hitzordua baliatu dugu 2026ko bidelaguntza programa berria aurkezteko. Xabier Godasen hitzaldi batekin ireki dugu jardunaldia eta hark komunitatea egituratzeko erronkei buruz hitz egin digu, tokiko demokraziaren oinarri gisa. Ondoren, goizean zehar, lurraldean garatzen ari diren praktika askotarikoetara hurbiltzeko aukera izan dugu. Tolosa, Errenteria, Legazpi edota Donostiako esperientziak ezagutu ditugu, prozesuan aritu diren eragileetako ordezkari eta udal teknikarien ahotsetatik. Bazkalostean, herri txikiei zuzendutako tartea ireki dugu. Hasteko, Nafarroatik, Zirauki eta Maineruko udalek tokiko garapenerako gobernantza kolaboratiboan oinarritutako estrategiaren berri eman digute. Eta ondoren, lurraldeko bi esperientzia desberdin entzuteko aukera izan dugu, Ikaztegieta eta Mutiloakoa. Jardunaldiaren bidez, herritarren partaidetza eta ekintza komunitarioan lurralde berean lanean ari garen onarteko topagune bat sortu dugu, elkarrekin ikasteko gune bat, esperientziak trukatzeko eta egiten diharduguna balioan jartzeko espazio bat. Pues primeran, oso ondo, bai esan dut bezala, azkenean maiz etortzen geha ekitaldi hauetara, beti dago zerbait ikasteko, besteen esperientzia oso interesgarria eta oso aberesgarria dira, eta gure herrian martxa jartzeko eta primeran. Jardunaldia dijoa oso ondo, oso interesgarri, eta ekarpen inspiratzaile pila batekin. Apunteak hartu, hau gure esperientziaran nola eraman edo nola txertatu ikusteko. Beti da interesgarrixa proposatzen duzuen bezala oinarri teoriko batetik berbaingo daben aditu bati entzutia, beti konkatzen gaitxu eta jatorrira eruan, eta gero nola ez beste herri batzuetako esperientziak. Niri holako jardunaldietara hurbiltzea asko gustatzen zait. Azkenean guk egiten dugun lana ez da matematika hutsa, gure lanean 2 gehi bat beti ez dira 4. Orduan gure lanerako tresna oso garrantzitsua da informazioa eta besteen esperientzietatik ikastea. Bide honetan gabiltzanez eta Zumarrak ekintza komunitarioak baita burutzen ditunez, baita praktika on berri hauek ezagutzeko, eta momentuz oso interesgarria izan da, ekintza berri asko ezagutu ditut, baita teknikoki lankidetza hori sustatzeko baita espazioa bihurtu da, eta oso eskertuta jardunaldi honetan parte hartzeagatik. Guztira, jardunaldian 64 pertsonek hartu dute parte. Udaletatik 38 ordezkari politiko eta tekniko. 12 pertsona partaidetza lantzen duten aholkularitzetatik eta gainerakoak beste erakundetatik etorri dira. Eta egun osoan zehar sortutako giro ona zein lanean jarraitzeko gogoa eta ilusioa azpimarratzekoak izan dira. Hurrengo urratsa berriz, bidelaguntza programaren baitan eskainiko diren prestakuntza ekintzak izango dira. Aurtengoan, udalentzat trebakuntza tailerrak, teknikarientzat ekintza komunitarioan sakontzeko ikastaro trinkoa, intersekzionalitatea toki politikatan prestakuntza jardunaldiak, esperientziak eta erronkak partekatzeko online topalekua, eta herrietako herritar talde eta elkartei zuzendutako ikastaroak eskainiko dira. Horrez gain, urtean zehar esperientzia edota lan eredu ezberdinak ezagutzeko bisitak ere antolatuko dira. Jarrai dezagun bidea elkarrekin egiten.